Hola danai, ni maite naiz, Infinitu Drama Konpainiako zuzendaria eta promesarik txikiena antzeslanean ikusiko diazue baita ere aktorena bilela, Intza Alkain, Maiana eta Aneekin batea, estena gainean. Mezu honen bitartez nahi nizuen gonbidatu maiatzako 22an ingo deun emanaldira, Torrezabalen. Eta esan, antzeslana da laguntasunari buruzko esperimentu bat, laguntalde bat sortu eta laguntasunari buruz hausnartu deu, sormen prozesuan. Esango nuke antzeslanan punto fuerteak edo diala alde batetik umore asko da hola. Bestaldetik dazkau izugarrizko hit musikakin numero musikalak. Eta azkenengoz, nahiko hausnarketa naiz eta umore asko eduki, nahiko hausnarketa eta galdera filosofiko zorrotz lazaratzeitu antzeslana dela. Gonbidatzen zaituzte, guk oso ondo pasatzen deu, eta baldin bazatuzte, espero zuek ere ala pasatzea, orduan bertan ikusiko gehalakoan. Agur!